independentziaren bidean aurrera pauso handirik ere ez da ikusten. Sensazioa da, zeuenean sortzen ari dela orain disidentzia moduko zerbait. Bai, emoten du baietz, edo behintzat batzuk alandino. Nik uste dut, guri falta jakule independentzi horreri proiektu bat emoti, ez? Askotan, ez dugu jakin identidadetik urruntzen, edo identidadieri beste zeo zer gehitzen, eta identidade hori oso folklorizeute egon da. Orduan nik uste dut, gizartieri esplike berriakola zetarako nahi dugun independentzia. Hobeto bizitzeko. Baina Estatu Espainolan barruen egotik izan gune dugu, bere sistema ekonomikoa, politikoa eta soziala apliketan direla hemen, beste modu batera, baina apliketan direla. Orduan, hortik bestelako alternatiba bat sortzeko aukera bakarra independentzia dela. Bai, baina ez du ematen ezkerra diskursoen gerra irabazten ari denik alde horretatik. Ez behitu mundu eri. Baina paradogikoa da. Denok nahiko garbi onartzen dugu orain bizi dugun egoera sozioekonomiko hitz hau izandako urte neoliberal sukartsu horien ondorio zuzena badela. Hori onartzen du, edo onartzen du, baita PPkoek ere onartuko lukete. Baina hala eta guztiz, botua haientzat. Sistemaren sustengatzaileentzat. Bakizu nik askotan pentseu izen dut, nik, hau ez da ingo soziologoan azterketiz ezer. Baina nik askotan pentseu izen dut, Berlusconik Italian irabazten dabela, jentiek beren modukoa izen gure deuelako. Proiekzio bat, bai. Eta ni pasetan nintzen nien hauteskunde kanpainan Sabinetzean aurretik, eta ikusten ebazen nien 3 gizon, 50 urte inguruko, diskapazitateari gabeko, heterosexual, legelari, ekonomista, arek kartela handi baten esaten eman. Nik ulertzen dut igual jentiek euren modukoa gure deuela izen, ez? Eta proiektetan dugune beste gauza bada. Baina zeuenean egongo dira olako buruosteak, agian ez dut esango, baina bai, alderdi politiko bat, sekulako presentzia publikoa daukana, irudiarekin jokatu behar duzuena, zeuen artean egongo dira olako diskusioak, ez da? Estetika kontuak nora eramango ditugu, agertuko gara, agertzen garen moduan, beste modu batez agertuko gara, marketing politikoa, ezker abertzalekotzat bere burua duen jendearen ohiko karakterizazio baita parodiko hiek, mendiko jantziak, hori eta beste. Niri inok ezin doz leporatu abertzale perfektuan manuala betetan dodanik. Nik ez dut nahi ketxuarik ez Norfeizik, nire naz mendire joaten 6 guztetan, niri Euskal Herriko musika talde asko no, eta, batxosnetan eta holan joaten az, baina segun ze egoeratan bertsoa Parisetan eta holan, urduri jartzen az. Eta onartzen dut ganera, esaten dut, ezin da egon fundamentu gehiago, ni holakoan az, eta jazta. Baina Ezker Abertzale medanetari dago, eta Ezker Abertzale irudi asko aldatu da. Baina sensazioa da momentu kritiko xamar hontan, kontzeptu horien inguruko zuen arteko diskusioak, esan dezagun, horrek... Geuzi da zugureko zeunkela diskusio horretan egon, tenkantaria.